Kasto, egunon. Ez nazaude? Bai, baina zergatik ez du iratzargailuak jo? Auskalo? Oraindik ez ordu izango? Oraindik ordua ez bada, zergatik sartzen dira eguzkizpiak leiotik? Gaur agian eguzkia lehenago gehiagiko zen. Bah, akaso eguzkiak iratzargailua daukala? Ez dakit, baina hau oso arraroa da, Oso arraroa. Nire etzizagura oso puntuala da. Eta badator. Ui. Ez du zer remediorik, Kasto. Zertan ari zaraneko? Zurte betetzerako entrenatzen, ala? Kandela, pizten. Ez dara ete konturato, argirik gabe gaudela, ala? Argiri gabe, egia da. Horregatik iratzargailuak ez du jo? Jakina, argindari gabe, iratzargailurik ez. Eskerrak nire etzizagura oso puntuala den. Puntualago da nirea, pentsa, gozalduta nagoia da. Nere, altza bazkar. Bai, argiri gabe gaudelako, horregatik ez du jo iratzargailuak. Bai, eguzkiaren iratzargailuak jo du, baina gureak ez. Zordu da ba! Ai, nere, ongatzade, baina zuri ere joan zaizu argia. Ilunpean korrika egiteare. Baina zer gertatzen da hemen. Ikoin giroina! Nereari, ezi lasterketa egitea ilunpean otu zaiola besterik ez. Ezi lasterketa ilunpean. Bai, olimpiar jokoetako modalitate berria. Tia darra joatzeari, kontxo eta zain, zordu de mengoz! Lasai nerea, iratzargaioak jo arte, lasai egin dezakezulo. Hori da. Argi indarra etorri arte, banoa lotara orduan.